Kaixo, nire naiz eta TikTok nola labiri erakutsiko dizuet. Lehenengo beko zati dugu, etxe bat agertzen da eta bertan eman da beste bideoak aterako zaizu. Ondoko botoiari eman da, nahi duguna bilatu dezakegoa, besti bat, pertsona bat. Bibotoi eskuinera, zer bideoetan etiketatu zaitu usten begira alduzu. Eta azkenekoan zure perfila da, bertan zure bideoak gordetzen dira. Erdiko botoiari eman da kamara piztuko da, eta eskuineko aldean zenbait botoi daude. Lehenengoa kamabiratzeko, bigarrena filtroa jartzeko, irugarrena zura horpegia aldatzeko eta makillatzeko balio du. Eta azkenik, zenbat segunduetan bideoa hasiko den jakiteko, iru edo amar segundu. Beko zatian, efektua jartzeko botoia dago. Baitare zure galeriatik zer bideoa jarri nahi duzun botoia dago, baitare argazkiak daude. Erdiko botoi gorriari eman da, grabatzen hasiko da. Bideoa grabatuta dago, eta bideoa grabatzerakoan zer pertsona nahi duzun ikusteko aukera ematen dizu baita ere pribatuan jarri alduzu zu bakarrik ikusteko. Agustia izan da.